Ardo botila hauek arabarrak dira biak. Honetan Arabako Errioxa jartzen du. Ta honetan ez. Baina bereizteko bista ona euki behar da. Oso karaktere txikietan esaten baitu ardoa hau Araban egindakoa dela, Samaniegon zehazki. Ez dirudi beste munduko ezer, baina karaktere horren neurriak iaia hautsi egin du Errioxa zormarkako batasuna. Bai, hala da. Arabako 40 bat upategi txiki prezeuden Errioxa aterkitik ateratzeko eta beren jatorri izen propioa sortzeko, Arabako Mahastiak izenekoa. Zergatik? Ba, uste zutelako Errioxak ez zituela desberdindu nahi ardoak kalitatearen arabera. Ez zituela bereizi nahi lur eta baldintza meteorologiko desberdinekin egindako ardo desberdinak. Eta horrela, zaila zelako bakoitzari zegokion prezioa jartzea. Hori da, baina sezesionisten prezioak funtzionatu zuen eta Errioxa zormarkak orain arte onartzen ez zuena onartu du. Bere barruko eskualdeak nabarmentzea. Horrela, urrengo botilak merkatura ateratzen direnean, gutxienez 143 upategik argi adieraziko dute haiena Arabako Errioxako ardoa dela, eta beste 37 herri jakin batekoa. Uste dute horrek kalitate zigilu handiagoa ematen diela. Arabako Mahastiak markaren proiektua geratu egin zuten bultzatzaileek, baina adi, aste honetan ohartarazi dute Izozkadiutik atera dezaketela, baldin eta Errioxak ez badu bereizketa sustatzeko agindutako dirua inbertitzen.